Horretarako neurri eta asmo handiko proiektuak ditugu. Hiria abiadura handiko trenaren iritsierarako prestatzea, Abandoko geltoki berria eta trenbidea lurperatzeko lanak tarteko eta eremu honetan sortuko diren aukera esparru berriak definitu eta garatzea. Bilbobus berriztea, autobus elektriko eta hibrido berriak sartuz, taxi elektrikoa sustatzea eta ibilgailu elektrikoetarako birkarga gune publiko gehiago jartzea hirian. Tranbia luzatzea Atxuritik Polutaraino eta Zorrotzaurreko uhartearekin lotzea. Bidegorri sarea handitzea, hirian bizikleta gehiago egon dadin. Laster gainera, Gareñanoko lurpeko autobus geltoki intermodal berria abiaraziko dugu, Bizkaiko garraio nodorik garrantzitsuenetarikoa. Nos mueve Bilbao, bat eginik.